Udaletxeak Gabonetarako burutu duen egitaragua modu zehatz batean azaltzea da prentsaurreko honen helburu nagusia. Udaletxeak kultura eta tokiko merkataritzaren aldeko apustua egin du bere legealdi hasi zen unetik. Apustu horrek bizikidetza eta garapen ekonomikoaren aldeko hobekuntza ahalbidetu du. Kulturako sailak tokiko kulturaren asoziazionismoa sustatzeaz gain, ekintza berriak bultzatu nahi ditu euskal erakundeekin eta Donostiako Jasaldia bezalako maila duten entitateekin kolaboratuz. Udaletxeak Oria Merkatarien Elkartearekin kolaborazio estua mantentzen jarraitzen du. Horregatik, Gabon hauetan, elkartearekiko harremana mantendu nahi izan dugu, amasari garrantzi berezia emanez, publiko guztietarako zuzenduta dagoen kulturako kalitatezko egitaragua bat prestatuz. Oria Merkataritza elkartearekin elkarlanean aritu gara garai honetan, Amasa Bilaguna zein Erniobea eskualde tokiko merkataritzak orain arte zuen erreferentzia berbera izaten jarraitzeko. Helburua bikoitza da, udalerrian dagoen Gabon giroa eta herritarren elkarbizitza sustatzeaz gain, Gabonetako erosketen kontsumoa Bilagunako saltokietara bideratzea. Ondoren, kulturako zinegotziaren Mertxe Gartzendiak Gabonetako egitaraguen berri emango digu. Horrez gain, azpimarratzekoa da prentsaurrekoan Joxan Kubero kultur teknikarian duen parte hartzea. Herritarren parte hartze soziala eta elkarbizitza sustatzeaz gain, tokiko komertzioen aldeko apustua egitea da Gabonetarako prestatu dugun egitaraguaren helburua. Hasteko, eresargi eta eresargi txiki urtero eskaintzen duten Gabonetako kontzertua azpimarratu nahiko dute. Gure ustez, kulturako ekitaldiek bere akzio momentua areagotu beharko lukete, eta horregatik eresargi eta eresargi txiki bi kontzertu eskainiko dituzte. Lehena, abenduaren 16an, larunbat arratsaldeko 8:40 Bilagonako elizan izango da, eta bigarrena berriz, hurrengo egunean, hilaren 17an, Amasako San Martin de Tours elizan izango da. Familiarteko publikoari dagokionez, 17an bertan magia ikuskizuna eskainiko da Gurea Zineman Oliver eta Ebaren eskutik. Ikuskizun hau oso ezaguna da Euskadi mailan. Publikoarekin interaktuatzeaz gain, balioen gaineko ikuskizuna eskaintzen baitu. Orden kronologikoan jarrita, ondorengoak dira musikarekin zerikusia duten ikuskizunak. Hilaren 20an, Bilagonako elizan, gospel kontzertua eskainiko du The Lord taldeak, Iñaki Miguel piano jolearen eta Ainhoa Egiguren abeslarien eskutik. Dohainiko kontzertua izango da, eta bertara gerturatzen denak gospelaren historian barrena bidaiatzeko aukera izango du. Egun bat beranduago, Santo Tomasetan, arratsaldeko 6:30, Logatzu Musika Eskolako kideek beste kontzertu bat eskainiko dute Gurea Zineman. Honako hau ere doakoa izango da. Eta hilaren 24an, Gabon gauan, Olentzero eta Mari Domingiren etorrera ospatuko da. Zunbetz elkartea izan da etorrera antolatzearen arduraduna. Aldi berean, urtarrilaren 5ean, errege eguneko desfilea antolatu duen gurasoak ere eskertu nahiko lituzke burutzen duten lanagatik. Aprobetxatzen dut hemendik, bai Zunbetz elkarteko kideei eta barrokiko gurasoen elkarteari eskerrak emateko egin duten lanagatik. Humani generoko proiekzio bereziak antolatu ditugu abenduaren 22an, 23an, 29 eta 30 Amaitzeko,
bertakoa den Sebe Iglesias marrazkilariak egin duen erakusketa azpimarratu nahiko nuke. Hilaren 11-tik 30-era egongo da bere paisaia, erretratu eta pintura abstraktuaren bilduma ikusteko aukera. Ikus daitekeen moduan aukera zabala eskaintzen dugu aurtengo Gabonetako egitarauak, eta denon gustokoa izatea espero dugu. Orea merkatari elkartarekin elkarlanean aritu gara urtero moduan. Horregaitik, merkatariek martxan jarri dituzten ekimenak udaleko aurrekontuen bitartez bultzatu nahi izan ditugu horrekin. Tokiko merkataritzarekin dugun konpromisua indartuz. Gabon hauetan, bilagunak argituta egon diren eremu berriak izango ditu. Udaletxea argiztapena izango du. Mintzola eraikinak ere duen berezitasun eta kokkapenagatik Gabonetako argiztapena izango du. Bestalde, aurretik, aipatu dugun moduan, aurten elkarbizitza eta tokiko merkatuen sustapena lortzeaz gain, megafonia bat ezarriko da herriaren erdialdean bertara gerturatzen denak Gabonetako abestiak entzuteko aukera izan dezan. Besterik gabe, ondo igaro festak eta egun berri on denoi.